Kaixo, egunon, oraingoan geometria analitikoaren inguruan hitz egingo dugu. Geometria analitikoa. Ia ulertzen garen, edo gaina izen azaltzeko erdiongi. Bale, lehenbizi ikusiko dugu nola definitzen diren puntuak eta vektoreak planoan. Beraz, definitu ahal izateko argitu behar ditugu aurrena hainbat gauza. Lehenengo, definitu behar dugu erreferentzia sistema bat. Barkatu, ze badut katarro pixka bat, ez den nabaritzen gehiegi. Erreferentzia sistema bat definituko dugu nola. Jatorri bat, 0 batekin adieraziko duguna, eta gero gure kasutan, bi dimentsiotan egingo dugunez, oinarri IJ oinarri ortonormal bat. Zer da IJ oinarri ortonormala? IJ oinarri ortonormala osatzen dute I eta J vektore unitarioak, hau da bere modulua bat dena, eta oinarria ortonormala dela esan dugunez, I vektorea perpendikularra izango da J vektorearekiko. Beraz, erreferentzi sistema bat definitzeko zer behar dut? Jatorri bat, 0 bat, adibidez hori. Eta gero hemen, definituko ditugu bi ardatz, gure ardatz kartesiarrak, eta izango ditugu hemen definituta I vektore unitarioa eta J vektore unitarioa. Zergatik esaten dugu, zenik ardatza definitu ezaketor eta orduan hemengo A puntuak izango ditu koordenatu konkretu batzuk, baina nik erabakiko banu nire jatorria hemen egotea, zilegi dela eta izan daitekela, orduan nire A puntu horrek izango ditu beste koordenatu ezberdin batzuk. Bai? Bale, beraz, lehenbizi behar dut jatorri bat eta oinarri ortonormal bat. Hau ezabatuko dut ze, gelitu da niko narratx. Bale. Ze gehiago beharko dugu, edo, ze kontzeptu jakin behar dugu. Jakin behar dugu zer den posizio vektore bat. Posizio vektorea izango da puntu bakoitzak jatorriarekiko duen, jatorria puntuarekin lotuta sortzen den vektorea. Hau da, nik balin badaukat hemen P puntu bat, definitzen balin badut nire ardatz kartesiarra isa hemen, I hemen eta jatorria hor daukana, definitu ahal izango dut OP posizio vektorea. OP hau da izendatuko duguna posizio vektore bezala. Posizio vektorea ja definituta izanik, hemen honek eukiko ditu, OP vektore honekin gertatzen den gauza bat da, begira, hemen hau A balin bada bere balioa. Eta B. P puntua dela AB puntua eta OP vektorearen koordenatuak berdinak dira. Zergatik, ze OP vektorera iristeko aplikatu beharko dut A aldiz I vektorea eta B aldiz J vektorea. Eta horrela lortuko dut OP vektorea izango dela zer? A aldiz I gehi B aldiz J, hau da A, B. Argi eduki behar dezute hau. Gauza bada puntu bat eta puntuaren koordenatuak ematea, eta beste gauza bada vektore bat adieraztea. Kasu honetan, jatorriarekiko eta zeroarekiko ari geranez, koordenatuak bietan berdinak dira. Baina hemen ikusten dezuten bezala, OP vektore hori izango da I eta J vektoreen arteko kombinazio lineal bat. Gero, definituko dugu norabide vektorea. Norabide vektorea.
Norabide vektorea zer da? Norabide vektorea zehazten dute bi puntuk, zuzen batean kokatuta dauden bi puntu. Orduan, gero, zuzen honekiko paraleloa diren infinito vektore edukiko ditugu norabide vektore berdina daukatenak. Hau da, suposatu jartzen dugula hemen A puntua eta B puntua. Eta A eta B puntua egongo dira S zuzen batean. Zer esan dugu? Puntuak definitu alizateko, guk behar dugu ardatz kartesiar bat, ixa bat eta i bat, zeinek daukan i eta j vektore unitarioak, eta 0 jatorria. Hemen definitual izango dugu OA posizio vektorea, baita OB posizio vektorea. Norabide vektorea zein izango da? A eta B puntuak batzen dituen vektorea. Kasu honetan, AB vektore hau izango da S zuzenaren norabide vektorea. Goazen ikustera nola lortzen dugun AB vektore hau kalkulatzea. Hau da, nola lortzen dugun bi puntu izan da, A puntua eta B puntua izan da, nola lortzen dugun AB vektore hau kalkulatzea. Demagun A puntuaren koordenatuak direla ixa bat eta i bat. Hau da, honen balioa da ixa bat eta honen balioa da i bat. Eta B puntuaren kasuan, hemen ixa bi eta hemen i bi. Beraz, hau izango da ixa bi, i bi. Nola lortuko genuke AB vektorea? Vektoreetan azaldu genuen bezala, hemen zer ikusten dugu. Begiratzen balin badegu orain, vektore hau, hemengo beste hau, eta beste hau, zer daukagu? OA posizio vektoreari AB S zuzenaren norabidea batzen badiogu, zer lortuko dugu? OB posizio vektorea. Guri interesatzen zaiguna da ikustea zenbat den AB vektorea. Beraz, OB vektorea pasako dugu berdintzaren beste aldera, OA vektorea barkatu kentzen. Beraz, nola lortuko genuke AB vektorea? OB vektorea ken OA posizio vektoreak eginez. Koordenatuak jartzen balin baitugu, AB izango da x2 i2 ken x bat i bat. Hau da, AB vektorea izango da ixa bi ken ixa bat, i2 ken i bat. Norabide vektore bat lortzeko puntuen koordenatuak erabiliko ditugu eta beti muturreko koordenatuak ken jatorrizko koordenatuak egin beharko dugu. Goazen ikuste orain beste kontzeptu bat. 3 puntu lerrokatuta egoteko baldintza. 3 puntu lerrokatuta egoteko baldintza. Zer bete behar da 3 puntu lerrokatuta egoteko? 3 puntu lerrokatuta egoteko, jarriko ditugu hemen, egon behar dira R zuzen baten gainean 3 puntuak. Demagun hemen daukagula A, ixa bat eta i bat koordenatuekin, hemen B, ixa bi, i bi koordenatuekin, eta hemen C, ixa iru, i iru koordenatuekin. Orduan, ze gertatu behar da 3 puntu hauek lerrokatuta egoteko? AB norabide vektorea
eta BC norabide vektoreak eduki behar dute norabide berdina. Hau da, AB eta BC vektoreen norabidea berdina izan behar da. Ze esan nahi du norabide berdina izatea? Norabide berdina izatea da berdina proportzionalak izatearekin. Vale? Hau gogoratu behar dezute. Norabidea berdina izatea edo proportzionalak izatea berdina dela. Beraz, aurrena definituko dugu hemen AB vektorea ze izango da? B ken A, ez? Ixa bi ken ixa bat, I bi ken I bat. Aurretik ikusi dugun bezala, I den koordenatuak iren koordenatuekin eta ixa ardatzaren koordenatuak ixa ardatzaren koordenatuarekin. Eta BC vektorea ze izango da? Berriro, bukaera ken muturraken jatorria edo bukaeraken hasiera. Vale, orduan, hauek noiz izango dira proportzionalak? Betetzen denean zer? Koordenatuen arteko zatiketa berdina izatea. Hau da, ixa biken ixa bat, zati iru, ixa iruken ixa bi, izatea berdin, I bi ken I bat, zati I iru ken I bi. Eta horrela jakingo genuke, bi vektore proportzionalak direla. Bi vektoreak proportzionalak balin badira, orduan A, B eta C lerrokatuta egongo dira. Egiaztatzen balin bada baldintza hori. Vale, goazen orain ikustea nola kalkulatzen den zuzenki baten erdiko puntua. Vale? Zuzenki baten erdiko puntua kalkulatzeko, balin badaukagu hemen A puntu bat eta hemen B puntu bat, B-eti gogoratu definituko dugula 0 jatorri bat, ixa eta I ardatzak, hemen I vektore unitarioa, J vektore unitarioa, beraz hemen eukiko dugu OA posizio vektorea, hemen eukiko dugu OB posizio vektorea, eta hemen zer definitu behar dugu? Definitu beharko dugu paralelogramo hau, eta jakin erdiko puntua M, eskatzen diguten hori, erabiliko dut beste kolore bat hobe ikusteko, M puntu hau kalkulatzeko guk zer egingo dugu? Kalkulatuko dugu OA gehi OB eta horrela lortuko dugu OS vektorea. Bai? Hau da, aplikatzen badugu posizio vektore hau eta gero honi aplikatzen badiogu hemengo hau, bai? Lortuko dugu OS vektorea dela jatorria S puntuarekin lotzen duen. Hau ze izango da? Ixa bat, I bat, gehi ixa bi, I bi, izango da OS vektorea. Koordenatuak beraien artean batzen baditugu, ixa bat gehi ixa bi, I bat gehi I bi. Hau izango da OS vektorea.
Eta OS vektorean M puntua nun egongo da. OS vektorearen erdian. Betetzen delako diagonalak elkare bakitzea erdiko puntuan. Beraz, OM izango da OS-ren erdia. Hau da, ixa bat gehi ixa bi zati bi, i bat gehi i bi zati bi. Eta hau izango da M erdiko puntuaren koordenatuak izango dira. Bale, orain jarraituko dugu kalkulatzen gauza gehiago. Goazen ikustera orain puntu simetriko kontzeptua. Puntu simetrikoaren kasuan, puntu simetrikoa, barkatu egingo da pixka bat luzea bideo hau, baina da geometria analitiko guztia leku berean izateko. Ze esan nahi du horre, ni balin badaukat A puntu bat, existituko da beste A' puntu bat, perekiko simetrikoa dena. Bai? Eskatzen digute, esango digute A puntuaren balioak edo koordenatuak barkatu direla isai, P puntuaren koordenatuak direla alfa eta beta, eta eskatuko digute zeintzuk diren A'-aren koordenatuak. Hau da, zein da P puntuarekiko haren simetrikoa zuzen honetan edo adibide honetan. Guk zer dakigu? A eta A'-aren artean P dagoela erdiko puntua. Beraz, P ze izango da? Ixa gehi ixa prima zati bi, i gehi i prima zati bi. Ikasi degulako aurreko kasuan erdiko puntua horrela definitzen dela. Eta era berean zer ematen digute? Gure P-ren koordenatuak direla alfa eta beta. Beraz badaukagu alde batetik definizioz guk badakigu ixa gehi ixa prima zati bi eta i gehi i prima zati bi dela P, eta bestalde dakigu dela alfa beta. Beraz, koordenatuak berdinduz lortuko ditugu eskatzen dizkiguten ixa prima eta i prima ez ezagunak. Egingo dugu adibide batekin. Horrela geldituko zaizue nik uste argiago, ze bestela pixkat abstraktua gelditzen da. Demagun esaten digutela kalkulatu A zazpilau puntuak, P iru minus amaika puntuarekiko duen A' simetrikoa. Vale. Guk zer dakigu? A dela zazpilau. P dela iru minus amaika. Eta A' dela xi. Zer esan dugu? P erdiko puntua definitzen zela nola? X gehi x prima zati bi, i gehi i prima zati bi. Eta hau izan behar da iru minus amaika. Zein da nire ixa? Zazpi. Zein da nire i? Lau. Beraz nik zer dakit? Zazpi gehi ixa zati bi, ixa prima jarriko ditut hemen eta horrela ez gara nahastuko, lau gehi i prima zati bi izan behar dela iru minus amaika. Beraz, iru izan behar dela zazpi gehi ixa prima zati bi, eta minus amaika izan behar dela lau gehi i prima zati bi. Hemendik ateratzen zaigu 6 dela zazpi gehi ixa prima dela minus bat, eta hemendik ateratzen zaigu minus hogeita bi dela
lau gehi i prima dela minus hogeita sei. Beraz, a prima puntu simetrikoa izango da minus bat, minus hogeita sei. Espero dut horrela adibide honekin errezago ulertu izana. Bale, orain sartzen gara zuzenaren ekuazioetan. Bale, zuzen baten ekuazioa definitzeko, nola azaltzen dizuedan hau. Beti esan dugu, behar dugu ardatz kartesiar bat, behar dugu jatorri bat. Aurren ulertu behar dugu zer den zuzen bat definitzea. Zuzen bat definitzea zer da? Demagunik zuzen hau daukadala. Zuzen bat definitzea da ematea adierazpen analitiko bat zeinekin gai izango naizen definitzeko edo kalkulatzeko zuzeneko edozein puntu. Zuzeneko edozein puntu izango da isa, ez? Honi deitzen badiot isa, bai, isa izango da hemengo edozein isa definitzeko gai den ekuazio bat zehaztea. Ekuazio hori definitzeko eta hasiko gara modu vektorialean definitzen, lehendabizi zer egin beharko dugu. Lehendabizi egin beharko duguna da zuzenean kokatu. Zuzenean kokatzeko beharko dugu zuzeneko P puntu bat. Eta honekin, honi lotuta, eukiko dut O P posizio vektore bat. Isa hau izango da zuzenean aldakorra den edozein puntu. Hau da, egon daiteke hor, egon daiteke hemen, zer ikusten dugu? Nik hemen norabide vektore bat definitzen badut, D norabide vektore bat definitzen badut, hainbat aldiz D eginda, gai izango naizela isa horretara iristeko. Adibidez demagun, hemen jartzen badut isa hau, pues igual isa honetara iristeko egin behar dut P gehi bi aldiz D. Baina isa jartzen balin badut beste puntu honetan, egin beharko dut P ken D. Beraz, ekuazio vektoriala nola definitzen da? O isa, hau da, isara doan vektorea, o isa, eta horrela definituta aukiko ditut zuzeneko puntu guztiak, o isa, ze izango da? P edo OP, bai? Gehi, hainbat aldiz, T aldiz, D norabide vektorea. Eta hor, eukiko nukeia definituta ekuazio vektoriala. Espero dut ulertu izana. Argi euki behar dezute, zuzen bat definitzeko gai izan behar zeatela. Zuzeneko edozein punturen isa eta i koordenatuak lortzen. Horretarako vektorialki definitzen balin badegu, behar deguna da puntu bat, zerotik puntu horretara doan posizio vektorea jakin, eta gero, isa guztiak lortzeko norabide vektore bati biderkatu beharko diogu parametro bat. Parametro hau aldatuta, jungo gera lortzen isa guztiak. Bale, behin ekuazio vektoriala lortuta, egingo deguna da ikusi nola lortu ekuazio parametrikoa. Ekuazio parametrikoa lortzeko egingo deguna da O isa, P edo OP eta guztiak zehaztuko ditugu beren koordenatuekin. Hau da, O isa zuzeneko edozein puntura doan posizio vektorea, ze izango da? Ba, isa i. P puntura doan posizio vektorea, ze izango da? P bat, P bi. Eta gero eukiko dugu T aldiz zer? Norabide vektorea. Norabide vektorea definituko dugu D bat, D bi bezala. Beraz hemen, hau garatzen balin badugu, zer daukagu? Isa i dela zer? P bat, P bi
gehi t aldiz d bat, t aldiz d bi. Orain, ixaren koordenatuak ixaren koordenatuekin berdintzen baditugu eta irenak irenekin berdintzen balin baditugu noski batuk eta kontutan hartuta, ekuazio parametrikoa geldituko zaigu ixa dela p bat gehi t aldiz d bat eta i dela p bi gehi t aldiz d bi. Eta hor eukiko dugu ekuazio parametrikoa. Orain definitzen da beste ekuazio mota bat. Eta ekuazio mota hori da ekuazio jarraitua. Eta ekuazio jarraitua zer da? Parametroa kenduta. Hau da, hemendik ekuazio parametrikotik isolatuko dugu t parametroa ixari dagokionez, hau da, ixaken p bat zati d bat, hemendik isolatuko dugu t iken p bi zati d bi, eta ekuazio jarraitua lortzeko egingo dituguna da parametroak beraien artean berdindu. Hau da, ixaken p bat zati d bat berdin iken p bi zati d bi. Eta hau izango da ekuazio jarraitua. Ikusten dezuten bezala, ekuazio vektoriala ulertuta gero, erraza da beste guztiak ondorioztatzea. Bale, orain jarraitzen dut. Hiru hauek definitu ondoren, erabilgarritasunagatik eta bar, definitu ziren ekuazio esplizitua eta ekuazio implizitua. Ekuazio esplizitua da I berdin m ixa gehi n. DBH-en ikasi dugun zuzenaren ekuazio klasikoa. Non m izango da malda eta n izango da ordenatua jatorrian. Gogoratu, ordenatua jatorrian da ixa berdin 0 denean iren balioa. Hemen nahi dut kontutan hartzea gauza bat. Malda zer da iren aldaketa ixarekiko. Bai? Hau da, iken i0 zati ixaken ixa 0. Hemendik ateratzen da oso ezaguna den puntu malda ekuazioa. Noizbait erabili behar balin baezute, bi puntu ematen baituzte edo, badakizue hau ere puntu malda ekuazioa erabiltzen dela. Eta hemen maldatik, demagun hau dela malda, maldak hartzen du kontutan, jarriko dut i eta ixa, naiz eta ez izan hola oso zehatza, baina aldaketa bat delako, baina goazen hartzea balioak. Demagun hemendik ona dagoen distantzia dela i, eta hemendik ona dagoen distantzia dela ixa. Beraz, malda nola definituko genuke? I zati ixa bezala. Beraz, niri esaten badidate adibidez, malda dela bibosten, hemendik ondorioztatu ezaket nere norabide vektorea dela bost bi. Bai? Bale, espero dut hau ulertu izana, ze beti honekin batzutan liatzen gara. Aurrena ixa eta gero i puntua adierazterako orduan. Bale, eta gero dago ekuazio orokorra, beraz, hori, ekuazio esplizituan maldatik atera dezakegu norabide vektorea, eta ekuazio orokorra edo implizituan hau da
A isa gehi B I gehi C berdin 0 adierazpena daukan ekuazioa. Ekuazio honen bereizitasuna da A eta B koordenatuak deri perpendikularra den bektore normalaren koefizienteak direla. Hau da, bektore normala deri perpendikularra bezala definitzen balin badegu, orain adieraziko izu eta geometrikoki, kasu honetan horrela ematen balin badigute, hemen ematen diguten informazioa da bektore normalaren koordenatuak A eta B direla. Hemen ohar txiki bat, ez dakit nola oharra, da, ez badigute ekuazio horrela ematen eta ematen badigute bektore normala eta puntu bat, kalkulatu ezakegula ekuazio orokorra horrela, ondorengo formula erabilita. Non A eta B bektore normalaren koordenatuak diren, eta isa 0 eta I 0 zuzeneko P puntuak diren. P puntu baten koordenatuak diren. Bale, beraz, hemen esaten ari nintzena da, ekuazio esplizitu bat ematen badidate, hau balin bada nire erre zuzena, demagun esaten didatela, I berdin bi bosten isa gehi iru dela. Beraz, hemendik ondorioztatzen dut, nire zuzen honen D, R, dela bost bi. Zer gertatzen zait ekuazio implizituaren kasuan. Demagun beste zuzen bat daukadala. Ezabatzen dut hau. Demagun beste nik zer dakit, hau. S zuzena ematen didatela. Eta esaten didate. S zuzena definitzen da zazpi isa ken bi I gehi bost berdin 0 bezala. Zazpi isa ken bi I gehi bost berdin 0 dela esaten badidate, esaten ari direna da, honek eukiko du bere norabide bektore bat, ds bat, honi normala den ns, hau da, honi perpendikularra den bektorea izango dela zazpi minus bi. Hau da, A eta B koordenatuak edo A eta B balio horiek ematen ditaten informazioa. Bai, bale, jarraitzen dugu. Bale, zer gertatzen da badaude bi zuzen pixka bat bereziak. Eta zuzen bat da zuzen horizontala. Eta zein da zuzen horizontala? Hau balin bada isa eta hau balin bada I, adibidez hori. I berdin A zuzena izango da zuzen horizontala. Eta bere kasuan, bere malda da berdin 0. Zer gertatzen zaigu zuzen vertikalaren kasuan? Zuzen vertikala zein izango da? Hemengo hau, adibidez, isa berdin B. Zer gertatzen zait zuzen vertikalaren kasuan? Kasu honetan, ez du ekuazio esplizitua. Zergatik nik ezin dut jarri I berdin ez dakizen bat, zatik I ez dago, ezin dut horrela adierazi. I ez dago definitu, iren balio guztietarako isak balio du berdin, bai? Orduan, eta beste zer betetzen da, ez duela maldarik. Bi gauza hauek jakin behar dituzue. Zuzena vertikala bada, ez du ekuazio esplizitua, eta ez du maldarik. Eta azken ohartxo bat,
batzutan erabilgarria dena, zuzen perpendikularrak balin baditugu, hau dauen artean 80 gradu balin badaude, eta zuzen honek malda M bat balin bada, eta beste honena, jarriko dut beste kolore batekin, malda M2 baldin bada, perpendikularra den kasuetan betetzen da malda bat bider malda bi izatea -1. Hau noizbait erabili behar balin ba ez dute, ongi dator jakitea. Bale, jarraitzen dugu. Orain ikusiko dugu zuzenen arteko paralelotasun edo perpendikulartasuna. Hau da, paralelotasuna eta perpendikulartasuna. Bale. Zuzen bat balin badaukagu, R zuzen bat, eta nahi balin badugu kalkulatu ST berdin da. R-ri paraleloa den beste edozein zuzen, kalkulatzeko egin behar deguna da norabide bektorea berdina erabili. Norabide bektore berdina erabili eta nire zuzeneko puntu bat erabiliko banu, lortuko nuke zuzena definitzea. Hau da, S zuzena definitzeko erabiliko dut nire S zuzeneko puntu bat eta R zuzenaren norabide bektorea. Paraleloak direnean erabili behar dudalako berdina. Gogoratu zuzena definitzeko beti egin behar duguna da puntu bat eta norabide bektorea erabili. Bai? Orain, nola kalkulatzen dut, eta hau bazegoen bektoren gaian, baina suposatu orain, nahi dudala, hau egin dezakegu barkatu norabide bektoreak erabilita, edo ekuazio orokorrak ematen badizkigute, bektoren normalak erabilita egin dezakegu ere. Normala R-rena izango da normala S-rena, bai? Berdina edo proportzionala, bai? Bale, orain azalduko dut, egingo dut KitKat txiki bat, normalak eta norabide bektoreak kalkulatzeko. Hau da, niri esaten badidate, dr dela 3-1, nola kalkulatuko nuke honi normala den AB bektorea? Nola kalkulatzen dut? Guk zer dakigu bektoreetatik badakigu U bider V biderkaketa eskalarra dela modulu U modulu V bider kosinu alfa. Ze baldintza betetzen dute DR eta NR-ek? DR perpendikularra da NR-rekin. Horrek esan nahi du alfa dela 80 gradu. Beraz, DR bider NR izan behar da beti 0. Ondorioz orain zer daukat? 3-1 bider AB izan behar dela 0. Hori zer da? 3 bider A ken B izan behar dela 0. Itxoin, jarriko hemen zenbaki bat, zatik horrela gero zenbaki bat agertzen zaizuenean ulertuko duzue hobe. Orokorrean hemen eman ditzakegu ari balio bat zehaztu eta lortu B egin daiteke edozein modutara. Baina beti onartzen dena zer da? Beri ematen zaio batek daukan isaren, besteak daukan isaren koordenatuaren balioa. Hau da, hemen 3 bat baldin badaukat, beri esleituko nioke
hiru zenbakia. Eta ari esleitzen zaio hiri dagokion balioa. Modu horretan, zer lortzen dut? Lortzen dutena da, beti hemen koefizientea izatea berdina. Baina 0 izateko falta zait beste baldintza bat, eta da ikurra. Beraz, zer egiten da? AB lortzeko egiten dena da nire vektorearen koordenatuei buelta eman eta ikurra aldatu. Hau da, nik zer egingo nuke? Hemen, A beri esleituko nioke adibidez bi hiru balioa. Zergatik ikurra aldatu diot biari eta hirua mantendu dut berdin. Eta aldatu ditut ordenak. Goazenek egiaztatzera orain betetzen dela. Hau berdin 0 da? Bai, zergatik 2 bider hiru 6, gehi minus 2 bider hiru minus 6, 0 berdin 0. Beraz, hemendik aurrera, norabide vektoretik vektore normala lortu nahi balin badezute, egingo deguna da aldatu koordenatuak, kasu honetan jarriko nuke bat, eta hiru, minus bat eta hiru, eta bati ikurra aldatu. Kasu honetan kentzen diot ikur negatiboa. Bai? Bale, hori paralelotasunari dagokionez. Orain, zer gertatzen da perpendikulartasunari dagokionez? Noiz izango dira bi zuzen edo demagun, itxoin, perpendikulartasuna. Nik badaukat R zuzena eta eskatzen didate lortzea honi perpendikularra den S zuzenaren ekuazioa. Zuzenaren ekuazioa lortzeko beharko dut nire zuzeneko puntu bat. Hori erraza izango da kalkulatzea. Esango didate hemendik pasatzen den ezakizer, bai? Eta perpendikularra R-eri. Bale, jarriko ditugu bi kasu. Datua denean nire norabide vektorea, datua balin bada DR, nire R zuzena ezagunaren norabide vektorea, zer egingo dut? DR hau erabili vektore normal bezala. Zergatik, zatik fijatzen balin bazeat eta begiratzen badezute zuzen arroxa, zuzen arroxari normala da DR, beraz, DR berdin NS egiten balin badut eta nire zuzeneko puntu bat lortzen badut, ja eukiko dut zuzena definituta. Orain ze gertatzen da, neri datu bezala, kenduko dut pixka bat, hori da, hola. Datu bezala, nire datua, datua balin bada NR. Hau da, neri ematen diate, nire vektoreari normala den vektorea. Osa, nire zuzenari barkatu normala den vektorea. NR hau, ze izango da? Nire zuzenaren norabide vektorea. Beraz, kasu honetan, erabiliko dut vektore normala norabide vektore bezala, eta nire zuzeneko puntua zuzena definitua izateko. Bale, jarraitzen dut. Boaze luzea, madre mia. Venga, ba. Zuzenen posizio erlatiboak. Bi zuzenen posizio erlatiboak. Bi zuzenen posizio erlatiboak. Bale. Kasu honetan eukiko ditugu benetan 3 aukera, baina banatuko ditugu 2 multzotan. Ze aukera daude? Zuzenak R izatea paraleloa S-rekin edo R izatea S-ren berdina. Eta beste aukera da elkar ebakitzea. Paraleloak
kontzeptua da hau, berdinak da bata bestearen gainean egotea, eta elkar ebakitzea, da batak bestea nolabait moztea. Bale, lehenengo kasu honetan, eta saiatuko naiz hemen hola banatzen. Bale, lehenengo kasu honetan, zer daukagu? Kasu honetan, norabide vektoreak izango dira proportzionalak. Bale? Hau da, vektoreak balin baditugu, beraien koordenatuak zatituta, lortuko dugu berdina izatea, jarriko eta adibide bat. Suposatu daukatela eman diate zuzen bat eta bere norabide vektorea da bat -3. Eta hartzen dut bestea eta esaten diate 3 - 9. Nik hemen zer egingo nuke? Bat zati 3 da berdin -3 zati -9? Ba bai, horrek esan nahi du R paralelo S edo R berdin S dela. Hori da baldintza. Bale, orain, jakiteko R paralelo S edo R berdin S den, zer egiten da? Hartzen da R zuzeneko puntu bat eta sartzen da S zuzenean. Hori egiaztatzen balin bada, horrek esan nahi du R eta S zuzen berdinak direla. Zergatik, ze hartzen badet, hau balin bada nire R, eta hartzen badet P puntua, eta sartzen dut S zuzenean eta esaten dit betetzen dela, horrek esan nahi du bi zuzenak berdinak direla. Baina nik hartzen badut nire R zuzeneko PR puntua eta esaten didate hori ez dela nire S zuzeneko puntu bat, orduan kasu horretan egongo ginake PR ez da S-ko puntua. Egongo ginake paraleloak diren kasuan. Elkar ebaki. Noiz ebakiko dira bata bi zuzenak? Bi zuzenak elkar ebakiko dira norabide vektoreak ez direnean proportzionalak. Proportzionalak izatea betetzen ez bada, elkar ebakiko dira. Ta orduan, ebaki puntua lortzeko, egingo deguna da sistema ebatzi. Bai, bale, ez dakit adibideren bat jarri, bai, venga, jarriko izuet adibide bat, ze igual geldituko zaizue horrela argiago. Bale, demagun badaukagula, eta esaten digute, R zuzena dago definituta. Ixa da bi gehi landa, eta I da bostken 3 landa. Eta S zuzena dago definituta, ixa da berdin 2 landa, eta I da berdin 3 landa. Bale, eta esaten digute kalkulatzeko edo aztertzeko hauen posizio erlatiboa. Bale? Hauen posizio erlatiboa aztertzeko aurrena hemendik aterako dut norabide vektorea. Kasu honetan, landaren koefizienteak. Izango dela bat -3 eta beste honetan 2 - 6. Hartzen balin baditugu landaren koefizienteak. Hartzen dut eta egiten dut bat zati 2 berdin -3 zati -6. Bai, horrek esan nahi du DR K aldiz DS dela. Proportzionalak direla. Beraz, zuzenak izango da R berdin S edo R
paralelo S. Hau dira gure bi aukera posibleak. Horretarako zer egiten dugu? Hartuko dugu PR, R zuzeneko puntu bat. Nola kalkulatuko dut R zuzeneko puntu bat? Ikusi behar dut ze baliok egiaztatzen duten ekuazio hau, R-rena. Orduan zer egingo dut? Erraza hartuko dut lambda berdin 0 denean, eta lambda 0 denean, zein izango da, zein izango da zeintzuk izango dira nire koordenatuak? 2, 5, hau da denean lambda berdin 0. Orduan ze hartuko dut? Eta R-ko puntua hau, hemen R daukat eta hemen S daukat, ja kalkulatu dut PR dela 2, 5, orain nahi dut jakin PR hau S zuzenan badagoen edo ez. Orduan hartzen dut eta S zuzenean ordezkatzen dut puntu hori. Hau da, S zuzena dela ixa dala berdin 2 lambda eta i dala berdin 3/6 lambda, nahi balin badezute hau, jarri dezakezute jarraitua, ixa zati 2 berdin iken 3 zati minus 6, eta hemen, hau da S zuzena, hemen sartuko dugu R zuzeneko puntua. Hau da, 2 zati 2 da berdin 5/3 zati minus 6. Hau da, 1 da berdin 2 zati minus 6. Ez da, ez? Ondorioz, P ez denez S-ren zuzenekoa, R izango da paraleloa S-rekin. Aterako balitzaigu biak berdinak direla, esango genuke, P puntua S-koa dela, esango genuke R eta S berdinak direla. Jarriko izuet orain beste adibide bat, elkarre bakitzen direnak eta ikusiko dugu nola kalkulatu ebaki puntua. Demagun R zuzena daukagula definituta ixa berdin 5 lambda eta i daukagula definituta iken lambda bezala. Eta S definituta ixa minus 1 gehi 2 lambda eta i 6/3 lambda. Vale. Orain, honen DR berriro izango da parametroaren koordenatuak, minus 1, 3, eta DS parametroaren koordenatuak 2, minus 3. Beraz, ikusiko dugu DR proportzionala den DS-rekin. Hau betetzen da, ikusiko dugu, minus 1 zati 2 da berdin 3 zati minus 3. Argi ikusten da, ezetz. Beraz, R eta S elkar ebakitzen dira. Ebaki puntua lortzeko egingo detena da pasa ekuazio, moldatuko ditut pixka bat ekuazioak, bale? Beraz, landuko dut R-ren ekuazioa, pasako dut parametrikotik jarraitura, hau da ixa ken 5 zati minus 1 berdin i zati 3. Orain hemendik 3 biderkatzen minus i, 3 ixa ken 15 berdin minus i, eta pasako dut dena ezkerretara, 3 ixa gehi i ken 15 berdin 0. Hau izango da nire R. Egingo dut berdina S-rekin. Nire S izango da ixa gehi 1 zati 2 berdin i ken 6 zati minus 3, hemen minus 3 bider ixa gehi 1 berdin 2 bider i ken 6, minus 3 ixa ken 3 berdin i
ken 12, dena ezkerretara pasatzen badut, ken 2i, minus 3 gehi 12 berdin 0, aldatuko dut ikurra, 3i gehi 2i ken 9 berdin 0. Vale, orain, hau da S. Zer egin behar dut? Ebatzi behar dut ekuazio sistema hau. Beraz, zer dauzkat? 3i gehi i ken 15 berdin 0, pasa behar dut horria. 3i gehi i ken 15 berdin 0 alde batetik, hau da R, eta S 3i gehi 2i ken 9. 3i gehi 2i ken 9 berdin 0. Hau da R eta hau da S. Egingo dut laburtze metodoa. Hau da, egingo dut hau utziko dut berdin, eta R-ari egingo diot bider minus bat. Beraz, hemen geldituko zait minus 3i ken i gehi 15 berdin 0, 3i gehi 2i ken 9 berdin 0. Hau joaten zait, eta i gehi 6 berdin 0, i berdin minus 6. I behin atera dudala, ordezkatzen dut edozein ekuaziotan hartuko dut R-ren ekuazioa. 3i ken 6 ken 15 berdin 0, 3i ken 21 berdin 0, 3i berdin 21, isa berdin 21 zati 3 zazpi. Beraz, ebaki puntua izango da zazpi minus 6. Espero dut hori adibidearekin argiago izatea. Printzipioz, ikusi behar dezutena da, betetzen den proportzionala izatea edo ez, proportzionalak ez balin badira elkar ebakitzen dute, eta proportzionalak balin badira izango dira paralelo edo berdinak. Jakiteko paralelo edo berdinak diren, zuzenetako baten puntu bat hartzen dugu, eta beste zuzenekoa den edo ez ikusten dugu. Eta ja, gutxi falta zaigu bukatzeko, orain gelditzen zaiguna da ikustea angeluak eta distantziak. Bai? A ber, angeluak eta distantziak. Hasiko gera aurrena distantziekin. Bale, bi puntuen arteko bat izango da, bi puntuen arteko distantzia, eta hau ikusi dugu aurretik. Balin badaukagu P puntu bat eta Q puntu bat, izango da distantzia PQ, izango da PQ vektorearen moduloa. Hau da, erro, isa biken isa bat berbi, gehi, ibi ken i bat berbi. Bale, orain, puntu bat, PAB puntua, eta R beti formula orokorra erabilita, isa i gehi C berdin 0, zuzenaren arteko distantzia. Nola izango da distantzia hau? Hau ikasi beharko ez dute formula. Balio absolutua AA gehi BB gehi C, zati erro A berbi gehi B berbi. Zer egiten dugu? Egiten dugu vektore normalaren moduloa hartu eta sartzen dugu isaren lekuan, puntuaren isaren koordenatua eta iren lekuan puntuaren iren koordenatua eta horren balio absolutua. Jakiteko paraleloak diren bi zuzenen arteko distantzia,
demagun dauzkagula, honekin oso lotuta dago, jarriko dut jarraian. Bi zuzen ditugula, eta esaten digute bi zuzen hauen arteko distantzia zein den kalkulatzea, hartuko dugu zuzen bateko puntu bat, adibidez PR, eta S zuzena. Eta orduan kalkulatuko dugu distantzia PR eta S zuzenaren artekoa. Goiko formula erabilita, baina S zuzena eta AB puntu hori, AB balio horiek hartuko ditugu beste zuzenekoak. Eta gero, gelditzen zaigu bi zuzenen arteko angelua. Angelua kalkulatzeko erabiliko dugu biderkaketa eskalarraren formula. Biderkaketa eskalarrak zer esaten zuen? U bider V da modulu U, modulu V, bider kosinu alfa. Guk alfa angelua orokorrean angelua hitz egiten dugunean, nahi dugunez beti 0,80 artean, bien arteko angelu txikiena jakin, arrazoi horregatik, erabiltzen da biderkaketa eskalarraren balio absolutua. Hau da, angelua izateko 0 eta 80 graduen artekoa. Vale, nola lortu alfa? Hortik alfa isolatuta. Gure U eta V vektoreak izango dira edo norabide vektoreak edo vektore normalak. Beraz, orokorrean eukiko dugu dr bider ds izango da dr bider ds bider kosinu alfa, hemendik kosinu alfa isolatzen balin badugu, norabide vektorean biderkaketa eskalarra, zati moduluak, eta gero hemen alfa izango da arc cos hemengo guzti hau. Bai, kalkulagailuarekin berdin zait egitea horrela edo vektore normalak erabiltzea bi kasuetan. Erantzuna aterako zaigu berdina. Eta honekin bukatu da, mila esker eta ze txapa, animo, espero dut lagungarri izana.